Arratsaldeon eta ongi etorri. Ostira Santu arratsalde honetan, isilean eta otoitzean bilduta gaude. Jesus gure Janoren nekaldia eta heriotza gogoratuz. Salbamen tresna bihurtu digu gurutzea, maitasunaren ondorena delako. Gaur, era berezian, Jesusen gurutzea gurtuko dugu, hori baita jainkoaren errukiaren seinalerik handiena. Gaurko ospakizunak 3 zati izango ditu. Aurrena, hitzaren liturgia. Bigarrena, gurutze santua gurtzea eta 3. janartzea. Elizkizuna isiltasunean hasiko dugu, otoitz giroan. Jesusen heriotza oroitzea hunkigarria gertatzen zaigu. Jainkoak gizon emakumeengatik egin duenari ez baitu giza esplikaziorik aurkitzen. Une honetan isiltzea dagokigu eta jainkoaren maitasunezko ekintzea. Miresmenez begira egotea. Az dezagun gure ospakizuna belauniko jarriz eta isilean otoitz eginez. Badakigu, jauna, neurririk gabe maite gaituzula. Zure semea gizon emakume guztien salbamenerako eman bai zenuen. Erakus ezaiguzu gaur zure maitasuna. Zurekiko leial izateagatik, gurutzeko heriotzera dijoan Kristori jarraitu nahi diogu. Ura eutsi zenuen bezala, bizitzako zailtasun eta nekeetan gu ere eutsi gaitzazu. Eta Pasko misterio honen bidez, santu egin gaitzazu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Isaias profetaren liburutik. Ara, nere zerbitzaria aurrera aterako da. Handia egingo da eta goratua izango. Asko, hartaz ikaraturik gelditu bai ziren ere, hartaraino bai zuen giza itxura galdu. Eta gizona zenik ere, ez bai zuen iduri. Gero,
harrituri gelditu dira herri asko. Eta erregeak haren aurrean hitzik gabe geldituko dira. Egundaino esan ez dana ikustean, eta entzun ez zena begiratzean. Nork sinistuko du guk esandakoa? Nori agertuko zaio jaunaren besoa? Kimua bezala, hasi zen haren aurrean, zuztarra lur lehorrean bezala. Ederrik eta gizantzik gabe ikusi genuen, eta itxuri atseginik gabe. Barregarri eta gizonetan azkeneko, oinase gizon egina, nekeen berri dakiena, ez igutzi egiten zaienetakoa, gaitzetzia eta baztertua. Gure nekeak hartu zituen arek, eta gure minak eraman. Lepradun bezala genuekan, jangoikoak joa eta lozarazia. Gure pekatuen gandik, aldeenik alde zulatua. Gure gaiztakerien gandik txikitua. Haren gainera eroritzen, guri pakea ematen digun zigorra. Haren zauriek sendatu gaituzte. Gu denok, ardi galdua ginen, bakoitzak bere bidetik, eta jaunak haren gainean ezarri zituen gu guztion txarkeriak. Gaizki zerabilkiten, baina bera makurtu egin zen, eta ez zuen ahorik ireki. Arrategira daramaten arkumea bezala, hile moztaileen aurrean ardia bezala, isilik egon zen, ahorik ireki gabe. Zuzen gabeko hausietan galdu zuten. Nork hartu zuen aintzakotzat haren etorkizuna? Bizidunen lurretik kendu egin zuten. Nere herriaren pekatuen gandik hil zuten. Gaizkileen artean lur eman zioten, eta pekateriekin haren hilobia. Naiz eta berak bidegabekeriarik ez egin, eta haren ahotik ezorik ez jalki. Jaunak nekeetan lertu nahi izan zuen. Bere bizia ordain ematen badu, izango du ondorengo ugari. Luzatuko zaizkio egunak, beteko da jaunaren nahia haren bitartez. Bere oinazen sari ikusiko du argia eta haseko da. Pasan duenaren bidez, nere zerbitzariak zuzentasuna emango dio askori. Haien utzegiteak bere gain hartuz. Horregatik, jentetzak emango dizkiot nik bere parte. Giza taldeak izango ditu harrapakein. Heriotzara eman baizuen bere burua, eta pekataritzat hartu baizuten. Bere gain hartu zituen askoren utzegiteak, eta bitarteko izan zen pekatarientzat. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Eskuetan dut bizia, azkan azazu, jauna handia. Gure
Eibertarrei egindako epistolatik. Zenideok, Jesus jangoikoaren semea dugu zeruetan sartu zen apaiz nagusia handia. Eutsi dezaiogun beraz sinismen aitormenari. Gure apaiz nagusia ez baida gure auleria zerruki ez daiteke norbait. Baizik gure antzera gauza guztietan aztertua, baina pekaturik gabe. Goazen beraz, uste osoz, greziaren aulkira. Errukia iritsi eta behar orduko laguntza emango digun mesedea aurki dezagun. Kristok haragizko bere bizitzaldian, heriotzatik gorde dezakeenari, deadarra hundiz eta negarrez, otoitzak eta eskariak egin zizkion, eta bere begiruneagatik entzun egin zitzaion. Eta semea izanik ere, bere neke artean ikasi zuen esaneko izaten, eta bere betera iritsirik, haren esaneko direnentzat betiko salbamen iturri egin zen. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jesucristo guri gintza, argi gure bihotza. Jesucristo guri gintza, argi gure bihotza. Jesucristoren nekaldia entzungo dugu hori. Jesucristo gure jaunaren ekaldia San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus Zedrongo errekaz beste aldera atera zen bere ikasleekin. Bazenan baratze bat eta hantxe sartu ziren. Judas zailtzaileak ezagutzen zuen leku hura, maiz joaten baitziren ara Jesus bere ikasleekin. Judas orduan apaiz nagusien eta farisearren morroi talde bat eta zaintzaile batzuk harturik, han sartu zen argiontzi, zuzi eta armekin. Jesusek ondo baitzekien ze zetorkion gainera. Bidera aterata honela esan zien. Noren bila zatozte, eta haiek, Nazarateko Jesusen bila. eta Jesusek haiei. Ni naiz. Antzetorren haiekin batean Judas saltzailea ere. Ni naiz esan zienean atzeraka lurrera erori ziren. Jesusek galdetu zien berriz ere, Noren bila zatozte. eta haiek, Nazarateko Jesusen bila. Jesusek erantzun zien, Esan dizuet ni naizela. Nire bila bazatozte, utzi hauei joaten. horrela bete zen berak esandakoa. Zuk nire ardurapean utzi zeinizkidanetatik ez dut inor galdu. Orduan Simon Pedrok
zeramakien ezpata atera eta apaiz nagusiaren morroia jo zuen, eta eskuineko belarria moztu zion. Morroi honek Malko zuen izena. Jesusek orduan honela esan zion Pedrori: Itzuli ezpata zorrora. Ez aldut ba edan behar, aitak eman didan edaria. Gudari taldeak, haien agintariek eta judutarren morroiek hartu zuten Jesus, eta loturik Anasenera eraman zuten, lehenengo. Anas hori Kaifasen aitagiarre bat baizen, eta Kaifas bera urte hartako apaiz nagusia. Eta Kaifasen gainera, judutarrei halako kontseju hura eman ziona. Hobe da gizon bat bakarra hiltzea herriarengatik. Simon Pedro eta beste ikasle bat Jesusen atzetik zihoazen. Beste ikasle hori apaiz nagusiaren ezaguna zen, eta Jesusekin batean apaiz nagusiaren jauregian sartu zen. Pedro berriz atarian gelditu zen. Atera zen beste ikasle hori, apaiz nagusiaren ezaguna alegia, neskame ate zaindariari hitz egin zion, eta Pedro barrura zar erasi zuen. Neskame atezainak orduan esan zion Pedrori: Zu ere ez ote zera gero gizon horren ikasle? Eta Pedrok: Ni ez. Morroiak eta zerbitzariak sua piztu eta berotzen zeuden, hotz baitzen. Pedro ere hantxe zegoen besteekin batean zutik berotzen. Apaiz nagusiak bere ikasleen eta bere erakutsien galdera egin zion Jesusi, eta Jesusek erantzun: Agerian hitz egin izan diot nik mundu guztiari. Sinagogan eta tenpluan irakatsi izan dut beti. Judu guztiak biltzen diren lekuan. Eta ezer ere ez dut eskutuan esan. Zergatik galdetzen didazu neri? Galdetu nire entzulei eta emango dizute esan dudanaren berri. Hori esan bezain laster, han zegoen morroi batek masaileko bat eman zion, esanez, Horrela erantzuten aldiozu apaiz nagusiari? eta Jesusek: Gaizki hitz egin badut, esan zertan. Baina ongi hitz egin badut, zergatik jo nauzu. Orduan Anasek Kaifas apaiz nagusiaren gana bidali zuen lotuta. Antzegoen zutik Simon Pedro berotzen, eta esan zioten: Zu ere zaltzara horren ikasleetakoa? Pedrok ukatu egin zuen, esanez. Ez, ni ez. Apaiz nagusiaren zerbitzari batek, Pedrok belarria moztu zionaren ahaide batek, esan zion: Ez ote zaitut bada neronek ikusi berarekin baratzean. Pedrok berriz ere ukatu egin zuen, eta berehala jo zuen oilarrak. Kaifasen etxetik auzitegira eraman zuten Jesus. Eguna argitzen hasia zen, eta haiek ez ziren auzitegian sartu, beren buruak ez kutsatzeagatik. Paskoa afaria egin ahal izan zezaten. Atera zen Pilato haiek zeuden lekuraino eta esan zien. Ze zalakuntza dakartzuek gizon honentzat? Eta haiek, Gaizkilez balitz, ez genizuke ekarriko. eta Pilatok, Eramazue zeurokin eta epaitu zeuron legez. judutarrek orduan, Guk ez dugu inor hiltzeko eskubiderik. horrela bete zen Jesusek aldez aurretik esandakoa, nolako heriotzaz hilko zen alegia. Sartu zen berriz Pilato auzitegira, deitu zion Jesusi eta esan zion: Zu judutarren errege altzara? Jesusek erantzun: Zeure kabuz galdetzen didazu hori, ala besteek esan dizute hori nitaz. Pilatok,
Judutarra oten naiz badani, zure herritarrek eta apaiz nagusiek ekarri zaituzten igana. Zer egin duzu? Jesusek orduan, Nire erregetza ez da mundu honetakoa. Nire erregetza mundu honetakoa balitz, nire jendeak borroka egingo luke, ni juduen eskuetan ez erortzeko. Nire erregetza ordea ez da hemengoa. Pilatok, Errege zera beraz? Jesusek erantzun zion, Bai, errege naiz, zeuk diozun bezala. Honetarako jaio eta etorri naiz mundura, egiaren testigantza egiteko. Egiarena denak entzuten du nire ahotsa. Pilatok orduan, Zer da egia? hori esan da, berriz ere judutarrengana atera eta esan zien, Nik ez diot errukirik aurkitzen gizon honi. Baina ohitura da zuen artean, Paskoan, gaizkile bat askatzea? Nahi alduzue judutarren erregea askatzea? haiek berriz deiadarka, Ez hori Barrabas baizik? Barrabas hau lapurra zen. Pilatok orduan Jesus hartu eta zigorkatzeko agindu zuen. Eta gudariek arantzazko koroia egin eta buruan ezarri zioten. Eta sorbalda gainean purpurazko soingainekoa jantzi eta erdian harturik honela esaten zioten. Agur judutarren errege. Eta masailekoka zerabilkiten. Atera zen Pilato berriz eta honela esan zien judutarrei. Hemen dakartzuet berriz ere gizon hau. Jakin dezazuen ez diodala errukirik aurkitzen. Atera zen bada Jesus buruan arantzazko koroia eta sorbaldan purpurazko soingainekoa zuela. Eta Pilatok esan zien, Hemen duzuen gizona. apaiz nagusiak eta guda mutilak ura ikustean deiadarka hasi ziren. Josi hori, josi gurutzean. Pilatok ordea, Arrezazue eta josi zeuro gurutzean, nik ez diot errurik aurkitzen. judutarrek orduan, Guk badugu legea, eta gure legez heriotza merezi du. Jangoikoaren seme egin baitu bere burua. Pilatok hitz horiek entzutean gehiago beldurtu zen, eta berriz ere auzitegira sarturik honela mintzatu zitzaion Jesusi. Nungoa zera zu. Baina Jesusek ez zion erantzun. Esaldidazu ezer erantzun nahi? Ez aldakizu badudalanik eskubide zu askatzeko eta eskubide zu gurutzean josteko. Jesusek orduan, Ez zenuke nire gain inolako aginpiderik izango, jainkoak eman ez balizu. Horregatik zure eskura eman nauenak ekatu handigoa du. handik aurrera Jesus askatu nahian zebilen Pilato. Baina judutarrak deiadarka hasi zitzaizkion. Hau askatzen baduzu ez zara Zesarren adiskide. Bere burua errege egiten duena Zesarren aurka dago. Pilatok hitz horiek entzutean, atera zuen Jesus berriz ere, eta auzi aulkian eseri erazi zuen, harri solairu deitzen zioten lekuan. Eberkeraz berriz, Gabata. Paskoaren prestara eguna zen, eguerdi inguru, eta Pilatok honela esan zien judutarrei. Horra zuen erregea. Haiek deiadarka erantzun zioten, Ken hori, ken, josi gurutzean. eta Pilatok, Zuen erregea gurutzean josi behar aldut? apaiz nagusiek orduan, Guk ez dugu Zesar beste erregerik. orduen haien esku utzi zuen Jesus gurutzean josi zezaten. Hartu zuten Jesus eta ura gurutzea sorbaldan zeramala, buru ezurtegi eberkeraz berriz Golgota izeneko lekura atera zen.
Han josi zuten gurutzean, eta harekin batean beste bi, bata alde batetik eta bestea bestetik, eta erdian Jesus. Gurutze buruan idazkun bat ipintzeko agindu zuen Pilatok. Honela zioen idazkiak: Jesus Nazaretarra, judutarren erregea. Judutar askok irakurri zuen idazkuna, hiritik hurbil baitzegoen Jesus gurutzean jositako lekua, eta idazkuna 3 hizkuntzetan idatzita baitzuten: eberkeraz, latinez eta grekoz. Judutarren apaiz nagusiek orduan honela esan zioten Pilatori: Ez ipini judutarren eguna baizik, honek esan du judutarren erregea naiz. Baina Pilatok: Idatzi dut eta idatziri dago. Gudariek Jesus gurutzean josi zutenean, haren jantziak hartu eta 4 zati egin zituzten. Gudari bakoitzarentzat zati bana. Soinekoa berriz utzi egin zuten. Oskurari gabea zen soinekoa, goitik behera erabat eioa, eta elkarri esan zioten: Ez dezagun zatitu, baizik txotx egin dezagun, zeine ateratzen zaion. Horrela bete zen liburu santuaz dioena: nere jantziak beraien artean banatu zituzten, eta nere soinekoa txotx egin zuten. Hori egin zuten gudariek. Jesusen gurutzearen oinetan zeuden bere ama, amaren aizpa, Kleofasen Maria, eta Maria Magdalena. Jesusek bere ama ikustean, eta han bertan, berak hain maite zuen ikaslea, honela esan zion amari: Emakume, horra hor zure semea. Eta gero ikasleari: Horra hor zure ama. eta ordu ezkero ikasleak bere etxean eduki zuen Maria. Gero Jesusek dena bete zela ezaguturik, liburu santua bete zedin, honela esan zuen: Egarri naiz. Bazenan ospinez betetako pitxar bat, eta ospinetan bustitako belaki bat, kainabera muturrean loturik, Espainetara eman zioten. Ospina hartu ondoren honela esan zuen Jesusek, Bete da dena. eta burua makurturik azken arnasa eman zuen. Judutarrek orduan, prestaera eguna zelako, gorputzak larun batez gurutzean geldi ez zitezen, larun batura eguna handia baitzen, berna ezurrak hautsi eta gorputzak handik kentzeko eskatu zioten Pilatori.
Etorri ziren gudariak eta Jesusekin batean gurutzean jositako lehenengoari eta besteari berna hezurrak hautsi zizkieten. Jesusengana iritsi zirenean, hila zegoela ikusi zuten, eta ez zioten berna hezurrik hautsi. Baizik eta gudari batek lantzaz saietza zulatu zion, eta berehala odola eta ura atera ziren. Ikusi zuenak berak aitortzen du hori, eta egiazkoa da haren aitormena. Berak badaki egia dioela, zuek ere siniz dezazuen. Guzti hori liburu santuak dioena bete zedin gertatu zen. Ez diote hezurrik hautsiko. Beste leku batean hau dio, ikusiko dute zulatu zutena. Gero, Arimateako Josek, bera ere Jesusen ikaslea baitzen naiz ezkutuka, judutarren beldurrez, Jesusen gorputza eramaten usteko eskatu zion Pilatori. Pilatok eman zion baimena, hark orduan joan eta eraman egin zuen Jesusen gorputza. Etorri zen Nikodemo ere, lehenengo aldiz Jesus ikustera gauez joan atzena. Mirraz eta aloezko nahazte batekin, 100 libra zekarrela. Hartu zuten beraz Jesusen gorputza eta usai gozoz gantzuturik, dena oihaletan lotu zuten, judutarren ehortzi ohitura den bezala. Jesus gurutzean jositako lekuan bazen baratza bat, eta baratzean ordurarte inor ehortzi gabeko hilobi berri bat. Eta judutarren prestaera eguna zelako, eta hilobia hurbil zegoelako, han bertan ipini zuten Jesus. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Ostiral santuan, Jesusen nekaldi eta heriotzari begira jartzen gera. Giza krudelkeriak eragin duen heriotzarik negargarriena, izan ere, salbamena eman diguna, salbatzailea zana, ura gurutziltzatu. Krudelkeriak egiten ditu horrelako, giza krudelkeriak egiten ditu horrelako gauzak. Eta bere heriotza oroituz, historian zehar, gure garaietan ere, krudeltasun horrek biktima guztieri egiten diegun oroimena eta omenaldia bihurtzen da. Ostiral santua beharrezkoa da. Era guztietako biktimak oroitzeko eguna. Zantzaigu, horreneko irakurgaian ez da. Biktima behar bada guztiek. Ez zuen duintasunik, ez edertasunik, ez gure begientzat itxura erakargarririk, espresatuak eta jendeak baztertuak, oinaze gizakiak, sufritzen dakitenak, ez ikusierena egiten zaienak, espresatuta daudenak, biktimak. Iral santua beraze, bada biktima horien guztien, Jesusekin oroimenarekin bat eginda. Haien oroimena eta omenaldia baita ere. Gaueko prozesioan juten gera, benetan, era hunkigarrian juten gera, Jesuseri laguntzen, ez da, hilobiratzean, hoxe, Jesus hilari laguntzen diogun bitartean ere, oroitu ditzagula, izan dadila baita ere, gure aldetik jarrera bezala, biktima guztien
oroimena. Orain zutik jarririk, gure otoitzak beti mundura zabalik egon behar badu, egun hontan behar bada batez ere. Beraz, irakurleak egingo dituen eskariari guztiok lagunduko dio. Zenideok, egin dezagun otoitz munduan zehar zabalduri dagoen Elizaren alde, bere ordezkari direnen alde, baztertzen eta gaitzesten dutenen alde. Jainko gure aita, zure Elizak zuzentasunaren eta behartzuenganako benetako aukeraren testigutza eman dezala. Erreinuaren benetako baloreak zaintzen dituen neurrian bakarrik, izango dela salbamenaren sakramentu uler dezala. Bene-benetan, bere maisua jarraituz, zerbitzuaren aukera egin dezala. Laguntzen ez duen Eliza, ez dela ezertarako laguntza, jabetu dadin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Zenideok, egin dezagun otoitz elizkide guztien alde, erasotuak diren fededun guztien alde, aita zaindu eta bateioto hartzeko prestatzen ari diren katekumenoak barne direlarik. Jainko gure aita, lagun itzazu zure espirituaren bitartez, Eliz martirizatuak, aita santua, gotzaiak, apaizak, erlijiosoak. Horrela zure fede itxaropen eta maitasunaren lekuko izan daitezen. Espirituak konzilioaren bidez, eliztar guztiak berri ditzala. Bataioa hartu behar dutenak, elkarte den elizan sar daitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Egin dezagun otoitz kristau guztien batasunaren alde. Munduak ikus dezala aita eta Kristo bat diren bezala gu ere bat garela. Jainko gure aita, Elizaren batasuna eskatzen dizugu, urteetan sakabanaturik dago, ortodoxoak, protestanteak, anglikanoak eta katolikoak, batasunaren bidean jar gaitzazu jauna. Ikus ezinek, eraman ezinak, ez gaitzatela aldendu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Egin dezagun otoitz, gu bezala jainko batean sinisten duten gure zenide judutar eta islamikoen alde. jainko gure aita, judutar eta islamikoen alde egiten dizugu otoitz. Beraien otoitza eta sinismen aitormena guretzat erakutsi ederra dira. Emaiezu tolerantzia eta jakin dezatela beren tradizioarekiko maitasuna eta besteren tradizioarekiko errespetua elkartzen. Asma dezatela elkarrekin bizi diren lurraldeetan bakebideak eraikitzen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen.
egin dezagun otoitz jainkoagan sinisten ez dutenen alde. Kristo onartzen ez dutenen alde. Anostiko eta indiferente guztien alde. Jainko gure aita, zu bazarela sinisten ez dutenak, Jesu Kristoren jainkotasuna onartzen ez dutenak, giza bizitzaren azpian zure aztarnarik nabaritzen ez dutenak, gogoan izan itzazu. Beren maitasunean, solidaritzan eta zuzentasunean oinarriturik, zu maitasun ororen iturri zarela ezagutu dezatela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Egin dezagun otoitz, lan egin eta bizi garen herriaren alde. Egin dezagun otoitz, munduko herri guztien alde. Hainko gure aita, zuk bizileku bat, herri bat, eraiki beharrean eta elkartean bizitzeko gizon emakumeak eman dizkiguzu. Gure gizartean izan gaitezela pakegile, askatasunaren babesle eta zuzentasunaren sortzaile. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Egin dezagun otoitz, gaixoen, behartzuen, baztertuen eta atzekabetu guztien alde. Jainko gure aita. Gogoan izan, trafikanteak aberasten dituen drogak desegin dituen gazteak. Gogoan izan, herri aberatzen solidaritza ezagatik gozez akabatzen ari diren herri behartsuak. Gogoan izan espetxean daudenak. Gogoan izan hainbat bazterretan desagerturik daudenak. Eta guk batzutan itxaropentsu eta bestetan etxipena jota gaudenok, zugan aurki dezagula pakea, barkamena eta poza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Orain gurutzea sartuko dugu eta haren goralpena egingo dugu. Gaurko elizkizunaren bigarren zatira iritsi gara. Gurutze santuaren golopen eta gurtzea. Nekaldiko evangelioa entzun dugu. Zulatu zutenari begira egongo dira. Horixe bera egingo dugu orain. Gurutzeari fedez eta esker honez begiratuz. Elkarrekin gurtu dezagun, bere odola isuriz salbatu gaituen Kristo gure eroslea. Gurutzea gurtzea gure esker honaren adierazgarri izan dadila. Zutitu gaitezen denok. Ona hemen gurutzea bea,
munduaren osasuna, zintzilik eduki zuena. Zatozte Gurtu dezagun. Ona hemen gurutzea beha, munduaren osasuna, zintzilik eduki zuena. zatozte urtu dezagun. Ona hemen gurutzea beha, munduaren osasuna, zintzilik eduki zuena. Zatozte urtu dezagun. Muin ematea, ez gera danak hurbilduko, baino hori ezin dugu egin. Baino nahi dezuten guztiak hurbilduta gurutzaren aurrean, gesto bat egin, buru emakortu, da hola egingo dugu gurutzearen gurtzea bakoitzarena. Nahi dezutenak hurbildu horrela. Zuzera gure poza, guru salbatzailea. Zuzera gure poza, guru salbatzailea.
zuzera, gure poza, urrut salbatzailea. Orain jaurnatzerako prestatzen gera, jauna ekarriko dugu aldarera eta jaun hartuko dugu, jauna beti dago gurekin. Jaunartuz, bukatu dugu gaurko elizkizuna. Gurutzean izena bizi da. Horregatik, atzo, jaunaren afarian zagaratutako ogia, Kristo gurutzean eman duen gorputza hartuko dugu orain. Horrela, berarekin elkartuko gara. Beraren gandik datorkigun bizi berria hartzeko. Iz batean, Kristoren Paskoan parte hartzeko. Salbatzaileak agindu eta bere erakutsiari jarraituz bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzatzu utzi tentaldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela. Zurea dezu arregetza, zurea ospe eta indarra, orain eta beti. Ona hemen jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen duana, zoriontsuak, honen maira deituak. Hauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz.
sinisten dut jauna, sinisten dut. Itxaron dut jauna, itxaron dut. Zugan usten dunik, usten ez dezu. Ostatzeka behar, dei egingo dizuzu. Itxaron dut jauna, itxaron maite zaitut jauna, maite zaitut, naizen oso zoa, zuri naizu. Zurekin zeura, bizitzera nahi dut. Jauna hutsa eman behar da. Maite Esaiezu. zaitut jauna, maite zaitut. Egin dezagun otoitz. Jainko aita errukitsua, zure seme Jesu Kristoren heriotzaz eta piztueraz berritu gaituzu. Zaindu ezazugugan zure errukiaren lana, misterio honetan parte harturik, beti zure zerbitzari izan gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Iharko eguna, larunbat santua, isiltasun eta otoitz giroan igarotzeko eguna dugu kristaua. Naiz eta Jesus hil eta hilobiratua izan bizi da. Horixe dugu pozez eta itxaropenez betetzen gaituen egia. Larunbat gau santuan, 9:00 bilduko gara parrokian Kristoren piztuera ospatzeko. Gure bataioko aginduak berritzeko eta fede aitormenen berri eta berezia egiteko. Fedearen urte hontan. Igandean, hemen izango dugu meza nagusia. orain badakizute izango degula, profesioa ondorenean, ezta. Egiten dugu parte hartu dezagun baita ere. Gero 9:00 berriz izango dugu iluntzakoa. Baita ere, ederra eta hunkigarria. Esan deguna,
biktimai, izakrudelkeriaren biktima guztieri oroituz, lagunduz, espiritu horrekin egin dezagun. Jauna, zure semearen heriotza ospatu dugu, eta beraren piztuera santuaren zai gaude. Bidal ezaiguzu zure bedeinkapen ugaria, etor bekigu zure barkamena, emaiguzu zure poza, sendotu gure sinismena, eta eraman gaitzazu betiko salbamenera, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.